Txertoak patogenoen kontrako elementuak dituzten prestakinak dira. Elementu horiei antigeno deitzen zaie, eta patogeno horren zati batekin eginak izaten dira laborategian, edo izan daiteke patogeno hori bera, baina ahulduta ez dezan gaixotasunik sortu. Txertoei esker desagertu eta kontrolatu dira hilgarriak izan diren gaixotasunak, adibidez baztanga eta poliomielitisa. COVID-19aren kasuan, itxaropen handia daude txerto bat lortzeko, ea horrela pandemia geraraztea lortzen den. Eta batez ere babesteko sistema immunitarioa ahul dutenak eta gaitza hartzeko arriskua handiena eta gaixotzeko arriskua handiena duten horiek. Gaur egun, 150 txerto daudeia fase desberdinetan, 40 gutxi gora bera daude gizakietan probatzen, eta horietatik 9 edo 10 gizakietan probatzen ari dira 3. fasean. 3. fasea da hain justu, txertaketa zabalak eman aurretik baimendu behar da azkena. Lehenengoan ikusten da seguruak direla, bigarrengoan eraginkorrak direla, 3. seguruak eta eraginkorrak, baina populazioaren zati handi batean eta talde desberdinetan, eta 4. naia izaten da, behin atera ondoren, hor ikusten da albondori hori daukan, lehen ikusi ezan beste pertsona talde batzuetan edo banakoetan. Egia da, koronavirusen aurka probatu diren beste txerto batzuetan, animaliei eragiten dietenan adibidez, ez dituztela emaitza onak izan. Baina oraingo honetan egiten ari diren ahaleginak ez dauka parekorik beste inorenarekin. Eta gainera, proban daudeen txerto horiek estrategia desberdinak probatzen ari dira, beraz litekena da batekin atera ez dena, besteak funtzionatzea. Bestalde, aldi berean eta paraleloan lantzen ari dira nola egin ekoizpena eskala handian eta nola banatu denei iristeko modu etikoan.